Arratsalde guztioi eta ongi etorriak Zelai Aristi kulturetxeko erakusketa areto hontara. Gaur gerturatu gera, oporrak bukatu eta kurtsoari irikiera eta hasiera emateko asmoz eta ze motibo polita erakusketa honen inaugurazio honen bideratuz, ez? Kasu honetan esan behar dago, bertan daren obra guztiak hartu berretako eskolak egindakoak izan direla eta inaugurazio hortan garen. Esaten bezala, oporraren bueltan, eta gaur nahiko bero kanpon, nahiko fresko barru, atzekalden daukagun, bertan daukagun kuadro politonen ingurun eta honek bai honelako freskotasuna bidatzen digula medio, ez? Erakusketak gaur hasita, datorren hile hontaren 23 arte izango da irikita, Urrutxuko festan atarian, eta bertan bukatuko da erakusketa hau. Eta orain hitza beraiek emango diet, beraiek bai dira protagonistak eta beraiek emango dizuelako erakusketa guztiaren berri. Dos palabras concretas para decir que a la vuelta de vacaciones qué mejor manera de comenzar el curso que con esta exposición, ¿no? Los protagonistas, la Escuela de Bellas Artes y en este caso pues con todos estos cuadros, preciosos cuadros, con mucho colorido, con mucha fuerza y que, pues empezando hoy prácticamente hasta el día 23 de este mes, pues estarán expuestos aquí pues, para que disfrute de todo el que quiera venir. Kaixo, erakusketa honetan bi zati nabarmendu iten dira. Alde batean ikusten dugu kolorekin lan bat nola induten ikasle guztik, da irudi bat indute kolore berokin eta irudi berdina kolore hotzekin, ez? Gure helburua izan da hori kolorekin ere gauza asko egin ditzakela, jolastu egin dezaketela eta beti ez dela errealitate ikusten badeu zerua urdina dela, posiblea da baita gorria edo berdea ero margotzea, ez? Gero beste alden daukagu akrilikoa eta olea, ganak akrilikokin inda daude, ariketanak, baina beste alden daude hori oleokin baita nahastuta. Gaia librea izan da eta formatua ere librea eta gehien bat loreak izan dira. Esan daiteke matrikula zabalik izango dugula irailaren 26 eta 27an, nahi duenantzako apuntatu irekita gaude, Zelai Aristi kulturetxean 3. solairuan aurkitzen gara, eta gero matizatu pixka bat erakusketa 23 arte dago, baina lehenengo 10 egunak helduena izango da eta gero astebete ume txikiena izango dela erakusketa. Han ere ikusiko ditugu bai margoak, akrilikoak eta bai tenperaz egindako beste margo batzuk. Eta berriz ere esan guztioi eskerrak eman eta besterik gabe, hemen dutela erakusketa ikusteko nahi dutenentzat.